Oin gontan, Josu Goikoetxea daukagu gurekin, Lakioa, bere liburua irakurri dugu. Josu Goikoetxea, Euskal gure mundutxo honetan ezagunen izan agertzaile bezala, eta hitzetik hortzerako orkestra izan zen urte askotan. Zait, 10 bat urte, ez? Ez, 7. 7 urte. Luze egin zitzaizun gatzea da. Ez da egin, zazpi urte. Eta, horrez gain, gai jartzaile lanetan, denbora gehiago nahi dut ez? Bai, hogeita bost askotan. Kantatzen ere bai izan diazu aseran pixka bat baino gutxi. Oso gutxi. Eta bere asaltu izan duen beste... Denean mesedetan. Eta, gai jartzen horre sorkuntza lanen aritutakoa, eta gero olerki liburu bat, beste itzulpen bat okertzen nago, eta gero Lakioa zure lehenko bilduma, irakurri duguna txintxo azkeneko astetan, eta gaur izango duguna bisa dizketa gai, eta horren arira, zure sorkuntza ibilbidea, eta pixat nondik nora bertso munduan hasia jartzen, eta ikuin bilduma batera jauzi egin, eta pixat horren berri behin maigu zugazteko, eta nire buruari idazle ditzeare, oraindik urrentxo ikusten dut, zalea naiz ni, literatura zalea, bertso zalea ere bai, baina literatura zalea izan naiz ni txikitatik, idatzi ere egiten nuen, gazteetan, gaztetxotan. Sari bat ere bazegoen ikustu, ezagutuko duzue batzuk, eta ezagutu nituen gaur egun izenatiak diren persona horiak, Barkaitzkano, Zier Serrano, Unaiturriaga bestelako kantugatik ere ezagutzen nuen kazetariak, Diarra gutxi, hainbat gaztetxo, gerora Euskal Mundura zabaldu direnak, ezta? Gero Lubaki banda etorri izan, horre parte hartu nuen Bizpahiru urtez, Arkaitzek eta Asierrek eta dituta. Baina ni ordurako ja bertso munduan nengoen engantzatuta. Hasi Jolo Pategirekin hark baitu gintuen ikastolan sartu eta hartu gintuen 4 neska mutil. Eta hura izan zen, nire esperientzia Gernikarra naiz. Gernikan garai hartan gaztelania asko hitz egiten zen. Iritsita nago Anai Arrebekin gaztelania hitz egitera. Txaldik ez Marragaren kasu ere bai, izaldik beste hainbat herritako zena. Eta bertso mundua izan zen, ni Euskaldun bete eta Euskaldun oso bihurtzeko bide bat. Gainera, ni oso bertsolari txarra nintzen. Nintzen kapasa urduri oso urduri jartzen nintzen, oso persona urduria naiz. Baina oso mundu interesantea ezagutu nuenan, lagun oso interesanteak, jente inteligentea. Eta hor, hasi nintzen pixkanaka bertso biltzen, gaian jartzen zintzen gero, eta hori izan da nire bilbide nagusia Euskal kultur munduan. Eta horrek eman dit aukera handia ezagutzeko euskal kultura eta lagunak egiteko mundutxo horretan. Batzutan prekarioa dena, baina oso aberatsa eta oso polita. Etxetik hortzeran ere bil nintzen, hori lana izan zen, bertsoarekin lotuta ere bai, eta gero hori utzita gero, jarraitu nuen beste hainbat urtez gai jartzen, baina alako batean esan nuen nahikoa zala. 54 urte izango nituen, 25, 27 urte jarraian ez zolan astero, ez zuria betero, baina, tenesio handia eskatzen duen lana da, herriz joan beharrekoa. Eta, tarte luze horretan nik nire zaletasun printzipala zana idaztea, eta irakurtzea ez, irakurtzen jarraitu nuen urte horietan, baina idazteari utzi nion bat. Poemaren bat edo beste idazten duen izan behin, baina gehiago ez. Eta ala, 20 urte haietan, 25 urte haietan idatziko nituen, goganduko lehenengo poema zera, gero liburuan agertuko zana, 2000 urtean idatzi nuela. Donostiako logela pixu alokatu triste batean, eta poema horrek zabaltzen du gero nire lehenengo poema liburua, horixe da lehenengo poema. Eta, amaitu nuen bertso karrera, eta esan nuen, hor bagizue, zergatik egiten ditugun gauza kultur munduan, ezta? Herria laguntzeko eta geure burua pixka bat puzteko ere bai. Badago hor, behar izan artistiko bat, edo, narzisismo bat, edo izan deke, jenteak maita zaitzan, edo respeta zaitzan, edo dieskitsi zaitzan, hori nik uste dute artista guztien kontua dela AGA edo ezinbesteko ezaugarria, ezta? Orduan, bertso hautzi, eta, sorte aurki nuen, ezagutu zituen Xabier Mendeguren editoriak nire poema batzuk, eskatu zidan jarraitzeko lanean, eta handik urte erdira edo baneukan liburutxo bat osatuta, ez oso luzea, eta publikatu zen.
Eta, harrera poesiak daukan harrera xumearekin, baina, oso pozik eratu nintzen. Eta handi denbora batera, egin nuen, antologia baten itzulpena, Walt Whitman munduko poesiak aierak bitarte horretan, hasi ditzen prosan idazten, ipuinen baten idatzen nuen. Zan behar da, liburuan dauden ipuinak, orden horretan idatzita daudela. Liburua amaituta gero, nuen arrazoirik ikusten, ordenaz aldatzeko ipuinak. Txarrena igual, azken ipuina zailena izatea, ezta? Baina ondo ikusten duen horrela. Behar bada, igual, ipuin hori erdian jartzeak igual kalte egin zion liburuari, eta orden horretan utzi nuen. Eta horixe, idatzi nituen zer batzuk, poesia itzultzeak asko lagundu zidan hizkuntzaren garrantziaz kontzientizateko, hiztegiak erabiltzeko. Kriston aberastasuna daukagu gure apaletan, eta orain webguneetan, nik ez dut libururik jaso apalategitik, dana daukagu sarean, orotariko euskal hiztegia, edo zein hitz gogoratzen umetakoa gogoratzen baduzue, edo zehaz zoazte hiztegi horretara, ziurrenik han aurkituko duzu eta. Eta orduen, nire asmoa zen, lehen esan dut oso urruria nahi zenez, prosa idazten hasteko, baina patxadaz idazteko. Poemak idazten dituzu, rauzada baten. Behar bada, errimarik ez badauka, ordu erdian egin daukazu, eta gero egon zitzezke poemorik kimatzen edo loditzen beste 10 urte nahi baduzu. Eta baina nahi nuen prosa apustu egin nuen, ea kapaz izango nintzen prosa idazteko. Ipuinaren formatu aukeratu nuen, etxeko lanagatik, lana beragatik, ni beste lanbide bat daukat, bizibide bat daukat, eta orduak izaten dira, familiari lapurtutakoak, eta lagunei, eta orduan, eta idazterakoan buruan nik izaten dut horretan, ez da, burua bueltaka ideiak, eta abar. Bueno, 3 ipuin neuzkan osatuta, lehenengo 3-ak, eta horrela xea, eta bialdu nituen jakin nuen Joseba Jakabeka hor zegoela, eta eman ez zidaten beka. Eta hor ja, aurrek lehenengo 3 ipuinak idatzita daude 3 urteko epean. Beste 6 idatzi behar nituen urtebeteko epean. Neukan baten bat hasita, zeremonia adibidez, Mika eta Belea ere hasita neukala. Bertso bilduma indazen. Bertso bilduma, hor trampa txiki bat egin nuen, baina sartu nahi nituen, konbentzituat nagoen funtzionazioa zuela. Ez dakit, du guztia detzat ez dira bertsoak behar bada, baina eta gainera estilo horretan ez da. Baina ni oso nahi nuen, bertso horiek ekarri, pixka bat bersio aldatuta. Eta gero proiektu bat ere aurkeztu nuen Joseba Jakan, eta asmatu behar zer idatziko nuen, eta hor erori dira pare bat ideia erori ziren eta beste batzuk sortu. Eta orduan, urtebetean, osatu behar izan nuen liburuan, neko patxadaz ibili naiz, enaiz estu ibili, zer baneukan lan aurrera duta. Orduan, gustora ibili naiz. Burua horretan, eta hau da, horretara dedikatzen jentea ere, ni naiz horretara dedikatzen. Nik ez dakizen bat liburu gehiago idatziko ditudan, ez da asko. Horretara dedikatzen jendea, eta gainera plazan egoteko urtero idazle profesionalak idazten duten, novela potolo bat, gero aurrentzako lan bat, beti egoteko zera, saiakeraren bat, horrek eskatzen duen alegina, alegin mentala eta fisikoa eta soziala handia da, errespetatzeko moduko kontu bat hori. Eta horixe, oso gustora idatzi dudan, nik nahi izan dudan bezala idez, argitaletxean editoriak xaberu indigurenek ez inolako oztoporrik jarri. Bai, kezka neukan, liburu mehegia ez zoten nuen idatziko, atarako, eta dirua manda gero, saiatu nintzen beste bat ipuin bat idazten. Eta hor bendiguren izan zian, hori ez. Bora, ez du behar liburuak, eta hor geratu da, zera, bedatzi ipuin horretan. Eta uste du, asmatu dugula. Horreko dut ipuin hori, etorkizunean nimizka bat. Eta horixe da liburu honen historioa. Historio desberdinak dira, fikziozkoak, neuretik asko dutenak, baina erabat fikzionalak direnak. Bertsoak
ez daude inolako bertsolari batengan oinarrituta. Bai, horiei buruz badaukat esateko, hitzetik hortzera utzita gero, bai egin nuen lan bat, Manuel Lasarte buruzko dokumental bat egin nuen. Orioko jende batek eskatuta. Eta erreskatatu genuen, Xenpelar dokumentazio zentroan zegoen, ezin da bat, Uztapide eta Manuel Lasarte norteko Zaldibian zan saioa, soziedade baten. Han ez zegoen aserrerik, da zan gozoa. Baina nahi nuen bertxotan, eta batez ere hitzetik hortzera utzita gero zan, ia zerbait ikasi dudan. Eta auskoa saia asko irakurrita, eta, belarriarekin, baina baita laguntzarekin, auskoan ia hitz hau erabiltzen den bestean, nahiko lan neketsua izan zen alde horretatik. Baina nahi nuen Zaldibiko oihartzunura ekarri paperera. Bertso, pixkanaka doan saio baten diskursoa, Zaldibiko hortan bestelakoa zen, baina pixkanaka gorpuzten den diskurso, batak besterak erantzunez eta handitzen den eztabaida edo elkarrizketa bat. Oihartzun hori errekuperatu nahi nuen edo islatu nahi nuen kasu honetan haserre edo gatazka zer borroka batekin.